Kaixo, ongi etorri Idekora. Ni Erika Ler naiz eta hurrengo minutuetan zer egiten dugun esplikatuko dizuet. Ideko BRTA aliantzako zentruetako bat da eta 55 urte baino gehiagoko esperientzia daukagu industri fabrikazio eta produkziorako teknologietan. Ondo iruditzen bazaizue, etorri nirekin eta instalakuntzak, ekipamentua eta hainbat proiektu erakutziko dizkizuet. Etorri! Lehengo solairura iritsi gera. Hemen ikusi dezakezuen moduan ikerkuntza eta garapen proiektu baten aurkezpenean dabiltza. Hortaz, isilik lasai utziko diegu eta gauza garrantzitsu bat kontatuko dizuet. Bisitaren hasieran esan dizuedan bezala, Ideko fabrikazio teknologietan espezializatutako zentroa da. Espezializazio ildo estrategiko hori gure ezagutzan eta gure garapenean oinarritzen den arren, mapa honetan ikus dezakezue munduan zehar dauzkagun kolaborazio ezberdinak, beste zentru eta beste eragile batzuekin. Jakina, BRTaren parte izaterakoan, BRTako zentroak gure aliatu nagusiak dira. Baina egia da, azken urteotan, gure 4 ikerkuntza lerroetarako aliantza politika bat garatu dugula. Esaterako dinamikan, makinen dinamikan, Kanadako Waterloo Unibertsitatearekin lan egiten dugu, doitasun arloan aldiz, Zuricheko ETH Unibertsitatearekin gaude kontaktuan, artezketa arloan Bremeneko Unibertsitatearekin lan egiten dugu, eta azkenik IKT eta automatizazio lerroak sinatu berri duen akordioa Austriako SCCH zentruarekin. Orain ondo iruditzen bazaizue, laborategiak ikusiko ditugu. Etorri nirekin. Orain Idekorentzat espezializazioaz gain funtsezkoa den zerbait kontatu nahi dizuet. Idekoren aktibitatea emaitzetara bideratuta dago. Zer esan nahi du horrek? Inobazio ziklo guztia kontutan hartzen dugula. Lehenik eta behin, kanpoan zer gertatzen den ikusten dugu, patenteak aztertzen ditugu, artikuluak, tendentziak, adimen lehiakorra ere martxan jarrita daukagu, honekin lotuta inguma deituriko spin-off bat daukagu, eta guzti honekin produktu desberdinak, prozesu desberdinak, negozio berriak garatzeko gai gara. Lan eredu mota bat daukagu eta lan eredu horren helburua guk garatzen dugun guztia merkaturatzea da. Hori da Idekoren misioa eta oinarria. Hortarako oso lantalde espezializatua daukagu. Ikertzaileek arlo teknikoan lan egiteaz gain, transferentzia hortan ere lan egiten dute. Eta guk uste dugu teknologiak transferitzeko modurik egokiena dela. Orain, laborategietara joango gera eta hemen Grinding Innovation Huba ikusi dezakezue, baina lasai beranduago hobeto erakutsiko dizuedala. Idekoko barne antolakuntzari buruz, lehen esan dizuedan bezala 4 ikerkuntza lerrotan banatuta gaude. Alde batetik, fabrikazio prozesuetako jendea daukagu. Teknologia tradizionaletan lan egiteaz gain, hau da, artezketa, torneaketa, fresaketan lan egiteaz gain, gaur egun adibidez, aditib munduan murgilduta dabiltza. Bestalde, inspekzio sistemak ere garatzen dituzte eta hor barruan spin-off berri bat daukagu gero kontatuko dizuedala. Bestalde, diseinua eta doitasun ingenieritza. Azkenean, teknika desberdinen bidez, talde honek sistemen eta subsistemen doitasuna bermatzen dute. Gero, dinamika eta kontroleko taldeak makinan inguruan sortzen diren vibrazioak kentzeko soluzioak garatzen dituzte, eta azkenik IKT eta automatizazioetako taldea. Talde honek gaur egun Industri 4.0 paradigmaren inguruan lan egiten du, eta beraien helburua sortzen diren datu guztiak ezagutzan bihurtzea da. Nahi baduzue orain, prezizioko laborategia ikusiko dugu. Orain, laborategien zonan gaude. Alde batetik, doitasun ingenieritza laborategia daukagu eta bestetik Digital Grinding Innovation Huba. Baina has gaitezen prezizioko laborategitik. Etorri nerekin. Esan dizuedan moduan, hau doitasun ingenieritza laborategia da. Zuek ez nabaritu arren, hemen temperatura eta hezetasuna kontrolpean dauzkagu. Bestalde, lurra ere isolatuta dago, guk egiten ditugun probatan inguruneak bat ere afektatzeko. Hemen egiten duguna, hemen egiten duguna gure doitasun sistemak probatzea da. Ikusten duzuenez, entsegu banku desberdinak dauzkagu. Egiten duguna, funtzionamendu baldintza estremoak simulatzea da, eta horrela gure sistemen doitasuna bermatzen dugu.
zehaztasunarekin lotuta, horratzean ikusi ditzazkezue, azken aldian garatzen ari garan neurketa sistema ezberdinak. Neurketa sistema horiek laser teknologian eta bisioteknologian oinarritzen dira gehien bat. Doitasun laborategiarekin bukatzeko, zehaztasun handiko metrologiaren eremua erakutsi nahi dizuet Zeiss gure bazkidearen eskutik. Zeiss erreferentzi mundial bat da optikan eta metrologia, doitasunezko metrologia ekipotan. Eta zorionez, IDECoren parte da orain dela 10 urte baino gehiagotik. Orain nahi baduzue, prototipoen tailerra ikustera joango gara. Ikusi eta entzun dezakezuen moduan, hau prototipoen tailerra da. Hemen 2 fresagailu dauzkagu eta lerro desberdinetako jenteak beraien garapena kondizio errealetan probatzen dituzte. Adibidez, vibrazio sistema ezberdinak soluzio horiek hemen probatu izan dira. Bestalde, kabezaletan ematen den temperatura aldaketa horren konpentsaziorako modeloak ere erabili izan dira eta azken aldian bisioan oinarritutako kolisioen aurkako sistema bat garatzen gabiltza. Orain, artezketako eremura joango da gara. IDECo Euskal Digitalizazio Nodoaren parte da eta hau konkretuki Digital Innovation Grinding Huba da. Orain dela gutxi, beste zentruekin batera, Europar Kontseiluak sari bat eman digu izan ere honegatik. Hemen ikusten dituzuen makina ezberdinetan, adibidez hemen, V-Cubo deituriko kontrol teknika bat garatzen ari gara, eta beste makinatan alternatiba desberdinak aztertzen dira. Harriaren elekziotikan hasi eta beste sistema mekatroniko batzuek garatu arte. Nirekin etorri nahi baduzue digitalizazioko atala aurkeztuko dizuet. Hemen, Smart Factory bat simulatzen saiatzen ari gara. Gure makinak monitorizatuta daude eta datu guztiak jaso egiten dira. Datu guzti horiekin gero erabaki batzuk hartzeko moduan. Beraz, hau Smart Factory baten simulazioa da. Ondo iruditzen bazaizue, beste edifiziora joango gara eta etorri nirekin. Orain, IDECoko bigarren eraikuntzan gaude. Nirekin jaisten bazerate, beste instalazio batzuk eta ekipamentu mota bat ikusiko ditu. Etorri nirekin. Orain, proiektuen eremura gerturatzen gaude. Ikusiko duzuen bezala, gure ikertzaileek beraien aktibitatea bulego hauetan garatzen dute. Bulego hauek zabalak eta gardenak dira, batez ere taldeko lana bultzatzeko. Beheko laborategietara jaitsi baino lehen etorri nirekin eta gauza berezi bat erakutsiko dizuet. Pandemiaren ondorioz behar bereziak sortu dira industrian ere bai. Horregatik IDECotik lanpostu berri bat sortzea erabaki dugu, teleserbiz aurreratua. Horrela IDECok hemendik eta bezeroak bere etxetik arazoak soluzionatzeko modu bat garatu dugu. Garapen horietarako, bai erramienta komertzialak, adibidez betaurreko digitalak, zein IDECoren teknologia propioak, adibidez ikadasa, erabiltzen dugu. Josu hemen utziko zaitugu lanean eta gu orain bera joango gara. Orain edifizio hondako laborategiak ikusiko ditugu. Hemen nire eskuman digitalizazio laborategia daukagu. Hementxe fabrikazio teknologiatarako garatu ditugun software eta digitalizazio soluzioak probatzen saiatzen gera. Horrela, badakigu garatu ditugun teknologia guztiak makinan sartu baino lehen guztiz balekoak direla. Hemen ere bai apak garatzen ditugu eta app horiek makinan sartu baino lehen ere bai CNC desberdinetan probatzen ditugu. Bestalde hemen konektibidadea lantzen da, big data lantzen da, adimen artifiziala ere lantzen da. Hauek dira gutxi gora bera digitalizazioaren inguruko gure garapenak. Hemen eskerrekaldean dinamikako laborategia daukagu. Lehen esan dizuedan moduan, dinamikako taldeak vibrazioak ezabatzeko soluzioak garatzen lan egiten dute. Soluzio haueri esker, makineak produktiboak dira, produktiboak bilakatzen dira, eta bestalde, adibidez, erramientaren bizitza luzatu egiten da. Torri nirekin eta beste gauza batzuk ikusiko ditugu. Goiko edifizioan,
artezketa eta fresaketarekin lotutako teknologiak eta probak ikusi ditugu, baina hemen torneaketan adibidez oil and gas sektorerako frogatan ari gara. Orain, konpositeen laborategia bisitatuko dugu. Azken urteotan, material konposatuak gero eta gehiago erabiltzen dira industrian. Horregatik, IDECok apustu bat egin zuen teknologia honegatik. Erretxinak erabili izan ditugu, preprejak ere bai, eta azken aldian zuntz lehorrekin lanean gabiltza. Zuntz lehorroi pieza handiak egiteko balio dute, eta pieza handi horien fabrikazioaren automatizazioan lan egiten gaude. Kuriositate bezala, oraintxe bertan hemen ez daukagu zati hori, espazio faltagatik Bergarara eraman behar izan dugulako gure laborategiaren zatitxo bat. Beste kuriositate bat, teknologia honetan hasi arte IDECon ez daukagun kimikaririk. Gaur egun 3-4 kimikari dauzkagu gure plantillan. Etorri nirekin eta tailerra ikusiko dugu. Hemen laser aldea, laser eremua daukagu, eta hemen hondartentxoekin lanean gabiltza. Hondartentxoak neurtzen gabiltza eta gainazalen integritatea neurtzen gabiltza. Orain, robotikaren arloa ikusiko dugu. IDECok ulertzen du robotek fabrikazio prozesuen osagarri direla. Orain adibidez, proiektu batean gabiltza non robot bikote batek alde batetik aditiboko teknologia lantzen duen eta bestetik inspekzio teknologia ere lantzen duen. Eta inspekzioarekin lotuta hemen daukagu NDT-ko saia. Lehen esan dizuedan moduan, IDECok Danobat grupekin batera spin-off berri bat sortu du inspekzio sistemak komerzializatzeko. Inspekzio sistema hauek ultrasoinuetan eta edikarrentetan oinarritzen dira. Bueno, eta hau izan da dana nire partetik, espero dut bizita disfrutatu izana. Gurekin harremanetan jarri nahi izanez gero webgunea daukazue. Agur bero bat eta laster arte!